Kaixo, Ritxi, gogoratu bi pilota partide ikustera joan behar garela? Bai, noski. Partida oso nahi zango da, urduri nago? Oh, barkatu, agian beste plan bat daukat. Ze? Ze plan beha daukazu ba? Magoletako ametxak... Aizu, aizu, norbait egin zade? Emakume baten ahotsa entzuten dut horratzetik? Bai, nire ama da. Agia esan, neska bat ezagutu dut. Orduan, berarekin etorri behar duzu? Bietako keginia erribarre hauan ezin duk ezkotu da ezaitu. Galdetuko diot. Bueno, agian konbentzitu dezaket, deituko dizut. Maite zaitut. Elkarrekin hankazkoa eguretzen ratzean tunelean zartu eta iristen da. Maite bila patata. Plan bat daukat. Ze plana? Plan zoragarria daukat, mundiala izango da. Seguro. Euskal Herriko pilota finala. Zetz! Mesedez, zeren truket horriko zara? Zuk nahi duzuna eman goz dizut. Ados, eguzkia urte osoan, itoitz voltatzea, txakolina musu truk betiko. Hori dena! Urkulluerekin bat, afari bat nahi duzu? Bai, kriston morboa dauka. Zer dauka berak nik ez daukadana? Ba, egia esan plano be bat daukat nire lagunekin. Ez dut uste? Ta per sex? Nire joango naiz? Basea! Mesedez!